on eta ongi etorriak bertze urte batez joiotxa. Ongi etorriak bertze urte batez Elizondoko bestatako bertso saio honetara. Askorik luzatu gabe aurkeztuko ditut gaurko bertsolariak. Nire ondotik hasita, Alaia Martin, Ekine Zapiain, Onintza Enbeita eta Maialen Lujanbio. Plaza ederra dago, ja saioare ala atetzen den, gustora dagoen denak. Eta luzatu gabe, beti bezala, agur bana eskatuko dizuet. Kaixo entzule, zer moduz zauden, batzu ja resaka triplez, gu hemen gatoz soinu probarik gabe, ahots doinu simplez. Nola bidea egiten dugun, ekitearen ekitez, izarrak piztu ez diren arren, asetuta satelitez. Larun bat gaua magikoa da, iluntzea zergatik ez. Atxaldeon zer moduz plaza baztandarra, orain aste inguru zenuten biltzarra. Geroztik dena dantza zein txosnako barra, herri kirol kontzertu ez dut susmo txarra. Bertso saio hau zela falta zen bakarra. Gaur ere zerua gris zegoen bastanen, baina plaza beteak ea zer dakarren. Elizondon festa da nabarmen, kaletan barrena arze giroa den. Ia gu ere festa horren parte garen. Jakin nahiko genuke ze berri duzuen, eta bestak zer moduz dijoazkizuen. Elizondon bertsoak gure eta zuen, zaratartean nola zalea gertu den, ea itzen jolasak lekurik baduen. Bueno, lehenengo ariketarako hurbildu Laurak mesedez. Jakin badakigu azkeneko aste hauetan herri batean baino gehiotan ibili zaretela bertso kantuan, bestatan, baina ez dakigu zuen azkenengo parranda noiz izan ote zen. Eskatuko dizuet, lehenengo buelta baterako parranda besta on bat egiteko, ze osagai ezin den faltatu zuen inguruan. Zer den beharrezkoa zuentzat besta on bat egiteko. Bigarren bueltarako, besta on horren ondotik etorriko den bestondoari aurre egiteko, zer behar izaten duzuen. Nola egin aurre bestondoari. Bai, lehenbiziko bueltan, besta on bat egiteko zer ezin den falta bakoitzantzat, eta aldiz, bigarrenean, bestondo egun horretan,
zer behar izaten duten, zer ezin den falta egun hortan. Komeni da aztertzea, temperatura eta zona, parrandara uste baino maizago heldu naiz ona. Ta zer behar den ba esango nuke kombinatu baten rona. Eta izotza urtu ez dadin beti konpainia ona. Noski gazte gisa juergan, badut indarra eta mauka, talaia zurekin bat naiz eta bide hori auta. Parranda honaren gakoa etxea, horixe da nere pauta. Ni alkolak ez, ni jende onak, bakarrik mozkortzen nauta. Hasieran gustatzen zait tragoak lasai hartzea, ta ikusi nola datorren goizalderako pasea. Gero gustatu ohi zait musika, dantzagarria jartzea, ezinbesteko baitzait parrandan, aloloko dantzatzea. Nik ez dut dantza beharrik, hori ez da nere trauma. Jane dana ardo xorta, aldean gustoko fauna. Albaldin bada aislamentua, ez festaren amarauna, ta elkarrekin kantatzea da, gehien kolokatzen nauna. Gaueko pinpilin pausa, goizetan ez alda larba. Arrastaka ibiltzea nahita ezko da behar ba. Ai besta ona eta ondoren kopeta gaineko karga. Beraz ajea heldu baino lehen beste bat egin behar da. Buruko minen sortzaile izaten denez zurruta, utz dezagun ba alkola eta osasunik ezuka. Eta resakaz sozializatuta ez egon bakartuta, hiltzea soilik ateratzen da bertze hiltze bat sartuta. Goizean goizez natuta tripetan mila ezpata, begiak ezin ireki eta burua bueltaka. Arnaza hartu hogetik jeiki eta eutsi tipitapa, izorratuta egotea ere bizitzaren parte data. Kanta denak akituta, joan denean kuadrilla.
Ez da rima kantatua ta utxako gehi botila. Kilo erdi bat espageti jan sofan etzan erdila. Ta ez da besterik desio izan, eguna pasada dila. Urrengo ariketarako hurbildu honintza eta ekine mesedez. Duela 9 urtetik, Elizondo ondoko herri txiki batean, Lekarozen, proiektu urbanistiko bat martxan dago. Aroztegiko lurretan 228 etxe bizitza, golf zelai bat eta 4 izarreko hotel bat eraikitzea da asmoa. Zuek biek, 2021 batean, Aroztegiko obrak geldiarazteko protesta batean parte hartu zenuten lurraietan egindako kanpaldi batzuetan. Enteratu berri zarete, kanpaldi haietan parte hartu zuten 7 gazterentzat, guztira 20 urteko kartzela zigorra eta 56.000 euroko isuna eskatu dutela, talde kriminal antolatu bat izatea leporatuta. Duela 3 urte, 2021 batean protesta batzutan parte hartu zuten honintzak eta ekinek, Aroztegiko obrak geldiarazteko asmoz. Enteratu berri dire, bertan egon ziren 7 gazterentzat, guztira 20 urteko kartzela zigorra eta 56.000 euroko isuna eskatu dutela, talde kriminatu antolatua izateagatik, edo leporatuta. Aberatsentzat etxe bizitzak ta golf zelai mundiala, ta hori jakinda nekazaritza oso gainbera doala. Berriz muruak mozten dituzte horren kontra altzala. Ba ezer ez dago gaur kriminalik, hori ez bada kriminala. Ez kriminala baita honintza ari garena bizitzen, ta kriminala izan da haiek behin hasita eraikitzen. Zigor horrena leitu orduko iadanba jausi nintzen. Gurea gerra bada haientzat, bakea ez da existitzen. Ia beti da gure infernua beraien paradisua, ta zer dakarten ez ikustea berez ez alda itxua. Zigor honekin zabaldu gura dute herrian izua, erdizen kontra altxatzen diren berrientzat abisua. Naiz oxigeno azkarki dagon hemen baztango aizean, ia lur gutxi gelditzen dira landa eta baratzean. Noski honintza zurekin nago eta iritzi antzean, herri oso bat zigortu nahia dagota honen atzean.
Zigorra jarri diete baina bete egingo ote da. Ez dakit zein den aurrerantzean gelditzen zaigun aukera. Nola guztion kontra datorren proiektu txarren aukera afera. Herri guztia zigortzen bada, herri guztia kalera. Dirua eta zapalkuntza da zoritxarrez gaurko moda, ta horren aurka akampadara gu joan ginen ondora. Noski atera behar da kalera ta hitza ekarri ahora. Irten biderik egonen bada, zalaparta izango da. Aurrera egin behar dutela badakizu ta badakit. Edozein herri saltzen baitute ta beti diruagatik. Beste akampada bat sortu behar dugu lehen akampadatik. Behintzat gurekin egon zirenak bakarrik ez usteagatik. Noski eginen dugu indarrez eta ezantzi inola. Nola afera injustua den borborka dugun odola. Naiz zuta biok garen zigortu bertze bortz batzukin ola. Senti dezaket herri oso bat gure ondoan dagola. Hurbildu orain Maialen eta Alaia mesedez. Maialen, gaur goizean irratian aditu duzu, datorren asteartean, uztailaren 30ean, laguntasunaren nazioarteko eguna dela. Bitxia egin zaizu datua, baina buruari eragiteko ere balio izan dizu. Ta ohartu zara, aspaldi etzarela Alaia zure lagunarekin elkartu. Tarteka elkarren berri baduzue, baino elkarri kalitatezko denbora eskaini ez diozuela eta deitza erabaki duzu, eta kafetxo bat hartzeko elkartu zarete. Eseri zarete, eta eseri bezain laster Alaiak errandizu joateko presa duela. Maialenek irratian aditu du laguntasunaren nazioarteko eguna dela datorren asteartean, eta horrek buruari buelta batzuk eragin dizkio, Alaia bere lagunari deitza erabaki du, aspaldi ez direla egon eta kalitatezko denbora eskaini ahal izateko elkarri. Elkartu dire, eseri dire, kafe baten inguruan, baina Alaiak errandio joateko presa duela.
batzutan alper gura, bestetan pereza, gure laguntasuna behar bagenezan. Kafetxo bat hartzea pentsatuta, nik urtetan eskenia jolarik ezan, takordatutakoan, zuk neretzat presa, takordatutakoan, zuk neretzat presa. Naiz besarkatu garen era itzelean, gure laguntasunak duen labelean, ezin da harikatu elean, naiz ongi gauden gaur bar honen epelean, 20 minutu dauzkat nire estelean, 20 minutu dauzkat nire estelean. Noski Excel hori ezin da borratu, talanak ezin dira noski geroratu. Norberaren bizitzan ginen behin zoratu, lehengo lagun minak guztiz alboratu. Ni ere bakartu arte ez naiz gogoratu, ni ere bakartu arte ez naiz gogoratu. Batzutan estutzen da lepoan kordela, tautxune batek jaten digunez sabela. Behar dugu lagunen babesa epela, nik sumatu nahi nuen gaurkoan aldela. Emotikono baino gehiago zarela, emotikono baino gehiago zarela. Ez naiz irudi virtual ez erabateko, hemen nago ezur ta mami izateko, baina presa duzula ta zedan bateko, ta ziur beste lagun batena joateko, ari ere presaka zarela esateko, ari ere presaka zarela esateko. Bi ume izan ditut ta nabil klitxeko, milaka aitzaki dauzkat gaur erabiltzeko. Nahiko landut arnasa ere kabitzeko, ez dut etxera joan nahi ta izan hitzeko, eskatu idazu arren pixkat gelditzeko, eskatu idazu arren pixkat gelditzeko. Humildadean ere ikasia papo, hortarako ez daude bini bezalako, ta lagun bat nahi badut lan egin beharko,
esaldi horrek merezi luke hor murala, urrena egingo dugu guk plan kulturala, baina ez du egidut gaurkoan uala, gogorazi nahi nizun, ta egingo dut ala, erakutsi ezarren maite zaitu dala, erakutsi ezarren maite zaitu dala. Hurrengo ariketarako altxa laguak mesedez. Bueno, bertsolari bakoitzak lehen erranduten bezala saioak herri desientetan izaten ditu, eta gaurkoan baztanera etorri izate. Orduan, jakin nahi dugu baztango euskarari buruz zer dakizuen, zenbat dakizuen, zer ulertzen duzuen, zer ez. Eta hortako bakoitzari emanen dizuet baztango euskalkian erraten den hitz bana. Baina laguntza handi bat ere izanen duzue. Utziko dizkizuet aulkian 4 hitz horien erranaiak eta bat gehiago, despistatzeko. Orduan, zuetako bakoitzak aukeratu beharko du zuen ustez tokatu zaizuen hitz horien erranaia zein den eta horrekin bertso bat kantatu. Eta hontako zuen laguntza behar dut, ja, baztandarrek, publiko honetan dauden baztandarrek erranen dizuetelako, edo espero dut erratea, asmatu duten edo ez. Bai? Orduan, alaia, zuri tokatu zaizun hitza gorgoina da. Gorgoina. Ekine, zuretzat, ingumea. Ingume. Onintza, zuretzat, kokine. Kokine. Eta Maialen zuretzat lapatine, edo lapatine. Eta erranai posibleak amets gaiztoa, txepetxa, zabua do kolumpioa, belar txarra, eta genio txarreko pertsona, genio txarra. Zuen laguntza behar dut ontako, Zuek erran asmatu duten edo ez bertso baten ondotik. Gorgoina ze izango den ez dakit, jarri zait kopeta beltza, gorgor ina dut gerri iskina, gorgor ina dut saietxa. Baina olakorik etzen azaltzen, eta badaukat zer pentsa. Gorgoinak kantu bat irudita izan liteke txepetxa. Gorgoinak kantu bat irudita izan liteke txepetxa. Txalo egin dezakezu, nahiz eta ez asmatu. Gero errango dugu zeintzuk asmatu duten, zeintzuk ez, zein den bakoitzan erran nahi. Ai Maialenek ingume mandit, enuen aditu garaiz, ta hasieran nere hausnarrean ia egin zait ulergaitz. Naiz aurpegian irri batekin agertzen naizen holtzan maiz, ni aserretzen naizen unean nahiko ingume jartzen naiz.
Ni haserretzen naizen unean nahiko ingume jartzen nahi. Buruakin behintzat egin baietz, edo ez. Bizkaian alua esaten da, beti potxine esan da, ta antzerako izan ziteken bokal berdinak izan da, baina kokine amesgaiztoan izango da nire txanda, ze asmatu nahi eta ezina amesgaizto bat izan da. Ze asmatu nahi eta ezina amets gaizto bat izan da. Bat geldituko zala uste non, ta hor nengon bero-bero. Baino badauzkat 5 aukera on asmatu baitute zero. Ta lapatine hau izango da igual belartxarra edo. Azkenerako geratzen da nagusiak pasata gero. Azkenerako geratzen da nagusiak pasata gero. Aialen bai, asmatu duzu. Lapatine belar txarra da, kokine genio txarrekoa, ingumea amets gaiztoa, eta gorgoina kolumpioa edo zabua. Eta txepetxa ñañarra pitike. Mila esker, Hurrengo ariketarako nintza eskatuko dizut altxatzeko, mesedez. Honintza, atzo Berria egunkarian elkarrizketa interesgarri bat irakurri non, eta hori ekarri dizut hona. Elkarrizketa Miren Berasategi Zeberi hori egina zen, eta bera Deustuko Unibertsitateko komunikazio arloko irakasle eta ikertzailea da. Berasategik erreakzio antifeministak ikerlanaren sorreran parte hartu du, eta plataforma digitalen eta berdintasunaren aurkako diskurtsoen arteko lotura aztertu du bertze pertsona batzuekin batera. Elkarrizketa horretan datu eta informazio interesgarri eta kezkagarriak bat baino gehiago egon arren horietako bat aipatuko dizut eta hori izango da gaia. Bai? Eta hauxe zion, bere erantzunetako batek. Global Gender Gap txostenaren arabera, moteldu eginda generoen arteko arrakala amaitzeko abiadura. Berdintasunaren bidean daramagun erritmoa kontutan hartuta, 124 urte beharko lirateke mundu osoan erabateko berdintasuna lortzeko. Batez ere, botere esparruei ahalduntzeari eta ekonomiarako sarbidei dagokienez. Eta hori da gaia. Bai? Gaur egun daramagun erritmoa kontutan hartuta, 124 urte beharko lirateke mundu mailan erabateko berdintasuna lortzeko. Batez ere, botere esparruei ahalduntzeari eta ekonomiako sarbideari dagokienez.
hartzen duzu. Hitzez hitzta leitu lasai, baditu evidentziak, ta baditu zenbait epai, denok dakigu munduan, nortzuk diren noren etxai, aspaldiko mendetatik. Hori horrela dugu bai, naiz txostenaren izena, inglesez gelditzen den guai, euskeraz ere guztia, azaltu dezakegu ai. Euskeraz ere guztia, azaldu dezakegu ai. Boterea daukatenek ez dute ura soltatu nahi. Sare sozialetan sartu, ta pentsatu ohi dugu guau, zer esaten ari diren. Fascista eta enparau, ez pentsalo egin gabe, pasa daitezke mila gau, telebistako sarrera, diskurso horrek daukalau, eta ni pentsatze utzak, sarritan zutan jarri nau, urteak falta direla, beste 134. Urteak falta direla, beste 134. Hori itxaron orduko erre dezagun mundua. Ze polit gelditzen zaigun, ahoan berdintasuna, ze gutxi begiratzen den, gaizki dagoen laguna, feminismoak sortzen du, sarri kontrakotasuna, eta ze barkagarria, den sarritan erruduna, naizta azken helburua, daukagun oso urruna. Naizta azken helburua, daukagun oso urruna, egunekoa eginez, aska dezagun eguna, egunekoa eginez, aska dezagun eguna, behintzat ez diezaguten ken lehen irabazi duguna. Hurbildura inbertze hiruak, mesedez. Joan den igandean, hemen Elizondon Baztandarren biltzarra ospatu zen. Bertan, Baztango herri bakoitzak orga bat edo pare bat prestatzen du, eta gero igande goizean orga hoien desfilea egiten dute, eta herritar asko parte hartzen dute.
Hortarako, azkeneko asteetan, orgaiek prestatzen, ibili dire txukuntzen, arropa egokiak aukeratzen, lan desente egin da. Azkeneko 6 ediziotan, Gartzain eta Ziga herrien artean egonda lehia astuena, eta kasu honetan, hain zuzen, Ekine eta Maialen, zuek ordezkatuko duzue herri horietako bakoitza. Ekine, zu Gartzain izanen zara. Bertako herritarrek Ameriketara joan behar izan zuten artzainak gogoratu zituzten organ. Barku bat egin zuten, ardiak ekarri zituzten, artzainak egon ziren. Mango dizut argazki bat. Eta Maialen, zu Ziga izanen zara. Zigan, garai batean larruzko oinetakoak nola egiten zituzten erakusten zuen orga iraudikatu zuten, zigatarrek. Eta hor ere, larrua nola lantzen zuten, upela nola sartu, gero, beraiek esplikatuko dute hobeto, baina gero zapata horiek probatu nola egiten zituzten, prozesu guztia erakutsi zuten. Zuri ere argazkiak garri dizut. Eta bukaerara aietzerakoan puntutan berdinduta daude Gartzain eta Ziga, eta alaia izanen da desenpatea erabakiko duen epailea. Orduan, Ekine eta Maialen, zuek bakoitzak bere herria ahalik eta ondoen saldu beharko du, egin duzuen lan guztia aipatuz, gora aipatuz, eta kaso bertzeak gaizki egin duna azaleratzea ere txarra ez, puntuak kentzeko edo galtzeko. Eta alaia, zuk erabaki beharko duzu, bitako zeinek merezi duen Baztandarren biltzarra irabaztea. Gartzain eta Ziga ditugu hemen, Gartzain, Ekine eta Ziga Maialen. Baztandarren biltzaren azkeneko 6 urte hauetan lehia estuena haien artean egon da, eta aurten ere hala izan da. Eta kasu honetan, alaia izanen da epailea erabakiko duna, Gartzainek ala Zigak irabaziko duen aurtengo orga desfilea. Ziga herri txikian artista handiak, irabazteko dira zure eskariak. Baztanen ere pentsada daude kauboiak, Baina aldatu dira garaita bajoiak. Amerikarrena da ja oso topikoa, Ta zure zapatena berriz epikoa. ta larruzko zapautak joe gaude udan. Berano ta vegano hortxenago mugan. Amerikarako ere zapatak berdira, Bai eta joateko batzutan mendira. sari gisa aldago bertara bidaia, Ez baina litzateke oso sari guaia. sari gisa epailei zapata parean. Taia zertatzeko ze abildadea. Kartel bat jarri dute azalpenarekin, Eta zuek aserre epailearekin. Baztandarrez esaten da larruek gatzatu. Ez dut nik hiztegiak aurre repasatu. Aita behor hause alaia, nene badatik dator. Ikuste dut lau hankar sumisota jator. Kupelian kurtituta zapatak josi,
zuke paia nahiko zenuke erosi. Kupela hartu dute sardotegitik. Ez da hori izango Gipuzku erditik. Zapatak azkenean probatuta saldu. Jabea ez ote da gau erdiz azaldu. Gartzainekoak ginen karro kanpoakin. Etzen uten atera nahi beste etekin. Gartzain bada txapeldun oinutsik zoazu. Ta hau serioari da egiozu kasu. Aizu herrima dira gartzain eta bikain. Ba egon beharko duzu beste herrimen zain. Beraz azken epaia eta hitz bakarrean. Honintza da txapeldun gaur lehia txarrean. Bueno, gaur nik uste dut puntutan berdinduak segituko duzuela, baina aurreko igandean Gartzainek irabazi zuen puntu bateko aldearekin. Hurrengo ariketarako hurbildu berriz ere Ekin eta Alaia mesedez. Bueno, zuek biek Elizondon bizi diren ama alabak zarete. Ekine ama eta Alaia alaba. Atzo, elkarrekin familia bazkaria izan zenuten, herriko besteen aitzakiarekin. Eta bazkalostean, elkarrekin bueltatxo bat ematera atera zineten, zerbait hartu zenuten, eta bueltaxka hori desiente luzatu zitzaizuen, eta azkenean elkarrekin parranda hon bat egin zenuten. Gaur, Ekine, Alaia alaba hurbildu zaizu, aitortuz, hasieran lotxa pixkat pasatu zula, baina azkenerako aspaldiko bestarik onena bota zuela zurekin. Ama alabak, dire, Ekine eta Alaia, Ekine ama eta Alaia alaba, atzo familia bazkaria izan zuten, eta arratsaldean bueltaxka bat ematera atera ziren elkarrekin, eta bueltaxka hori luzatzen joan zen, eta azkenean parranda hon bat egin zuten elkarrekin. Eta gaur, alabak, Alaiak, aitortu dio amari, hasieran lotxati xamar zebilen arren, gero azkenerako sekulako besta izan zela, eta are gehiago, azkeneko boladako parrandarik onena, bota zula bere amarekin. Asetua hartua, dantzen ta mozkorren, aibarran eta txosnan hainbeste desorden. Nik ikusi zintudan arrotuta horren, azkenik ulertu dut ni nondik natorren, azkenik ulertu dut ni nondik natorren. Hasieran zenion kita paso, baina biak kalera irten ginen mantxo. Ta orain ongi Alaia buru hortan jaso, konpainia onena da zure amatxo, konpainia onena da zure amatxo. Zure txiste txarrekin hainbeste algara, dena dantzatzen zendun, tuerkina lan bada. Irten zinen euforia
baserriko plazara, nire kuadrillakoen idoloa zara, nire kuadrillakoen idoloa zara. Plazako kontzertua txosnako zurrutan, nik kartera atera tazuk hortik xupa. Ezin zen gaizki irten ez da nire kulpa, juerga dena debalde irten zitzaizunta, juerga dena debalde irten zitzaizunta. Egia esan barran, zenbat gonbidapen ta gauak izan zuen, eguna luzapen. Ja lasai hil naiteke, lasai egun baten, ama ikusi ondoren butano edaten, ama ikusi ondoren butano edaten. Ta noski edan nuen aldarte honean, hori eta gehiago nituen senean. Ja lasai hiltzatezke gorde barrenean, ni izan zaitezke eta heldu zarenean, ni izan zaitezke eta heldu zarenean. Zu izan nahi nuke bai buru altxatzean, harrotasuna daukat gaurko balantzean. Atzo oroitu nuen, azten zait lantzean, pertsona dagoela amaren atzean, pertsona dagoela amaren atzean. Baita oroi ezazu beti bada ezpada, naizta sarri agertu ni ama gisara. Atzo ez nuen egin tala eta laia ara, berriz egingo aldugu gaur larun bata da, berriz egingo aldugu gaur larun bata da. Orain nigan baduzu, hainbeste interes mugitu nintzelako, hain erritmo trebez, baina ez esan behar dut naiz esan mesedez, pixkat gaztenago bai, hainbeste ere ez, pixkat gaztenago bai, hainbeste ere ez. Ni plan horretara helduko naiz garaiz, naizta zuretzat juerga omen den jasangaitz. Ama gainean beti horregoten da maiz, bestondo egunetan hortxe egonen naiz, bestondo egunetan hortxe egonen.